landaren garrantziaz hitz egin genuen aurreko saioan, ikusi genuen behar baino jaramon gutxiago egiten diogula, eta izena jarri genion fenomeno horri, ez, landare itxurtasuna, ikusi genuen nola funtzionatzen duen fenomeno horrek, ze faktorek eragiten duten fenomeno horretan, eta bueno, hainbat faktore aipatu genituen. Gainera, ba, landarek arrazoi horrengatik eta beste batzuengatik, ba, kontserbazio arazo handiagoak dituztela aipatu genuen baita ere, animaliekin alderatuz. Eta honekin lotuta, ba, aipatu genuen baita ere, landarei askotan ezartzen zaien funtzio bakarra edo bakarretarikoa behintzat, ba, klima aldaketarekin erlazionatuta behintzat, dela oksigenoa sortu eta CO2a xurgatzea. Hori seguruenik aitzaki bezala erabili da, ez, ba, CO2a isurtzen jarraitzeko, ba, pentsatuz landarek xurgatuko zutela bere momentuan, eta geroz eta landare gehiago landatu, ba, CO2 gehiago xurgatuko zela, baina aipatu genuen, ba, hainbat zientzialariren arabera hori ez dela hala, ez dela horrela gertatuko, ba, landaren hazkuntzarako CO2a ez delako osagai bakarra. Beraz, etorkizuneko iragarpenak egiteko, ba, CO2az gain beste hainbat faktore ere kontutan izan behar dira, landaren hazkuntza sustatu nahi bada, ba, besteak beste ur eskuragarritasuna izatea eta lurzoruak, ba, nahikoa elikagai izatea landare hauentzat. Baina hau ez da landaren funtzio bakarra klima aldaketari dagokionez, eta beste oro har funtzio bakarra betetzen duten funtzio bakarra ekosistemetan. Zer gehiago eskaintzen digute landareek, ez? Eta basoek, bueno, ba hori ikusiko dugu gaurko saioan. Ongi etorri. Duela gutxi, inoiz egin den zuhaitzen inventario handiena eginda, osatuena, eta inventario hori eginda, ba, atera duten ondorioa, ikertzaileek atera duten ondorioa, edo ondoriotako bat, izan da, baso batek zenbat eta espezie gehiago izan, orduan eta azkarrago, eta orduan eta gehiago azten direla baso horretako zuhaitz espezieak. Honek, ideia honek, ba, ikuspuntu ekosistemiko batetik, ez, ekosisteman duen funtzioari dagokionez, ba, baditu ondorioak noski, baina bueno, horretaz gain, ondorio ekonomikoei erreparatzen den badiegu, ba, ekonomiari dagokionez, hau da, etekin ekonomikoei dagokionez, ba, baita ere eragin positiboa da, prozesu positibo bat da. Ba, baso hori ustiatu nahi izango balitz, ez? Ba, egurrari merkatuan ateratzen zaion etekina ere handiagoa izango zelako, ba, egur hori, zuhaitz horiek bizkorrago eta gehiago azten bali madira. Azterketa horretarako 160.000 eremu baino gehiago lagindu zituzten, ez? Eta 30.000.000 zuhaitz aztertu zituzten 8.700 espezietakoak. Baina ez bakarrik, ba, guk Euskal Herrian ditugun basoak, ez, baso epelak direnak, beste hainbat baso aztertu zituzten 44 herrialdetakoak, eta ba, bertako herrialde horietako baso ekosistema nagusiak hartu zituzten. Noski, horrelako ondorioak ateratzeko, ba, aniztasun handia behar duzulako eta baso mota asko begiratu behar dituzulako horrelako ondorio orokorrak ateratzeko. Beraz, ba, guk hemen ditugun baso epelez gainez, ba, ariztiak eta pagadiak izan daitezkenak adibidez,
ba, beste klima eta kondizio batzutakoak ere begiratu zituzten, ba, tartean Siberiakoak, Patagoniakoak, Errusiako ba, hor dauden baso hotzenak ere begiratu zituzten, Ozeaniakoak ere bai, ba, Palau Artxipielagokoak adibidez, horiek direla lurrean dauden baso beroenak, eta tropikoetan noski, ba, Brasilen, Amazonia inguruan ez, ba, bertan daudelako baso anitzenak, ba, aniztasun handieneko basoak. Eta horiek guztiak ikertuta, ba, ikusi dute espezie gehiago dituzten basoek, zuhaitz espezie gehiago dituzten basoek, zehazki zuhaitzetan zentratu dira, gehiago eta bizkorrago azten direla. Baina zuhaitz hauen bioaniztasunean izan den bilakaera ere ikertu dute, hau da, baso batean zuhaitz aniztasuna jeisten balima da, ba, azkuntza aldatzen den adibidez. Eta adibidez, ba, horrek esan nahi du, baso batek espezia galtzen baditu, ba, adibidez, sute bat gertatzen delako, ez? Eta espeziea gutxitzen dira, edo gizakiok, ba, espezie batzuk kentzen ditugulako. Azkuntza hori moteltzen da baita ere, hau da, aniztasuna gutxitzeak azkuntza, zuhaitzoien azkuntza murrizten du, ba, badirudi baietz. Badakigu, ba, deforestazioagatik eta klima aldaketagatik zuhaitzen aniztasuna galtzen ari dela gaur egun eta etorkizunean ere galduko dela. Eta hori gertatzen denean, ba, zuhaitz espezieen aniztasunak behera egiten duenean, hain zuzen ere, ba, basoen produktibitatea ere murriztu egiten dela ikusi dute. Eta zehazki datuari begiratzen balima diogu, ba, ikusi dute zuhaitz aniztasuna 10% galtzen denean, gelditzen diren baso zuhaitzen produktibitatea 3% jaisten dela gutxi gora bera. Eta bueno, ba, errezteko hau ulertzea edo bueno, irudikatzea, kalkulo bitxi bat ere egin dute, eta bueno, nahiko ongi azaltzen du, ba, ikerketa honek atera duen ondorioa, ez? Jarri dute eredu egoera hipotetiko bat. Ba, gaur egun ditugun zuhaitz espezie guztiak kenduko bagainitu eta bakarra izango bagenu, ez? Zuhaitz espezie bakarrarekin geldituko bagina, basoei aterako litzaieken etekina, etekin komertzalea, ba, suposatuz espezie hori egurrerako erabiltzen dela, adibidez, 66%-an murriztuko litzateke ateratako etekin hori, soilik espezie bakarra izango bagenu. Honek frogatzen duena da, monolaborantzak, hau da, espezie bakarra erabiltzen duten laborantzak, ba, ez direla uste genuen bezain onak etekina lortzeko, ez? Etekin ekonomikoa eta azkuntza lortzeko azken finean. Zuhaitz espeziak modu separatuan, banatuan landatzen baditugu, ba, alik eta egur gehiena ateratzeko, ba, badirudi azkuntza hori kaltetuta atera daitekela. Baina zuhaitz kopurua erabiltzen dugun zuhaitz kopurua berdina balema da, zer da, zerrek eragiten du alde hori? Ba, zuhaitz espezie bakoitza modu batean azten delako, ez? Espezie bakoitzak elikatzeko modu bat du eta azteko modu bat du, eta espezie bereko zuhaitzek lehiatu egin behar dute haien artean, ba, berdin lortzen dutelako ura edo sustraiak modu berean dituztelako, ba, ez, zabalduta, edo elikagai berdinak erabiltzen dituztelako. Azken finean, bizirauteko eta azteko baliabideak eta modua berdina direlako. Baina espezieak desberdinak direnean aldiz,
ba, elkarri traba gutxiago egiten diote, ba, nork bere modua duelako, espezie bakoitzak bere modua duelako azteko eta ura hartzeko eta dena delakoa, eta haien arteko kompetentzia beraz murrizten da. Beraz, ba, kompetentzia murriztuta, bakoitzak baliabide gehiago ditu, eta azken finean, ba, azteko gaitasun gehiago dute. Egurrari etekina ateratzeaz ari garenez, ba, beste datu bat, kalkulatu dute espezieen biodibertsitatea murrizteak, zuhaitzen produktibitatean eragin dezakeen galera ekonomikoa, oda, diruz hitz egiten ari gara, izan daitekeela 460.000.000.000 eurotakoa. Nik ez dut imaginatu ere egiten, baina galera ikaragarriak izaten ari gara, ba, hain zuzen ere, horrela, bueno, horrela egiteagatik, ez? Monolaborantzak egiteagatik. Basoak kontserbatzeak ere noski kostuak dakartza, diru kostuak, baina diru kopuru hori ez hitz egin da, pues, basoetako espezien dibertsitateak dakarren onura ekonomikoa ikusi dute askoz ere handiagoa dela. Alderatzen baldin badugu, ba, ura kontserbatzeko kostuarekin. Beraz, produktibitate edo etekin ekonomikoari soilik begiratuko bagenio ere, galerak izango genituzke modu horretan. Gainera, beste puntu bat ere badago, eta da, ba, biodibertsitate faltaren eta pobreziaren arteko lotura, ez? Batez ere landa eremuetan gertatzen dena. Ze basoak enplegua dakar askotan, produktibitatea murriztuz gero, ba, bertatik lan egiten dutenek, basoa erabiltzen dutenek, ba, haien iturri ekonomiko bezala, ba, azkenean horiek dira gehien bat sufritzen dutenak. Eta jakina, ba, basoetan aniztasuna, zuhaitzen aniztasuna mantentzeak eta handitzeak etekin onura ekologikoa eta biodibertsitatean ere abantailak ditu. Orain badakigu, basoan espezia galtzen badira, ez, produktibitatea txikitu daitekela, eta basoek atmosferatik xurgatzen duten CO2a, ba, lehen aipatu dugun horri berriro ere helduta, murriztu egingo da baita ere, gutxiago azten balima dira, azken finean, CO2 gutxiago xurgatuko dutelako baita ere. Beraz, basoetan biodibertsitateari eustea, ba, gakoa da klima aldaketari aurre egiteko. Eta noski, ba, aipatu ere ez dago egin beharrik, basoek beste hainbat funtzio dituztela eta beste hainbat onura, bai bioaniztasuna mantentzen, beste bizidun batzuen ekosistema direlako eta baita klima aldaketan ere. Beraz, basoak anitz mantentzea klima aldaketarako, ba, oso baliagarria da, klima aldaketa hobetzen edo, bueno, behintzat, hobekuntza bat egin nahi bali mazaio, eta arrazoi askorengatik. Baina zuhaitzen aniztasun hori beste perspektiba batetik ere begiratu daiteke, ba, adibidez, genetikaren ikuspuntutik. Aniztasuna genetikaren ikuspuntutik, aniztasun genetikoa zen, hain zuzen ere. Klima aldaketaz gain basoek beste hainbat, ba, erronkari aurre egin behar diete gaur egun, esate baterako, ba, deforestazioari, izurriei, ba, gaitz berriei, ba, berotze globalarekin gaitz berriak sortzen ari direlako. Eta horiei guztiei aurre egiteko, ba, gene dibertsitatea izatea oso baliagarria da. Zea, azken finean, gene aniztasun gehiago izateak esan nahi du
erraminta gehiago dituzula ba, aldaketei aurre egiteko. Ingurune aldakorretan bizitzeko, bai, ez klima aldaketak ingurune aldatuko du, baldintzak aldatuko ditu, eta gene dibertsitatea handiagoa izatea erabilgarria da, ba, denek gene berdinak edo oso antzekoak badituzte, ba, zuhaitzez hitz egiten ari belgara adibidez, ba, denak kaltetuta atera daitezkelako, ba, adibidez, ba, lehorterako gaitasunik ez badute. Baita ere, gene aniztasun gehiago eman alzaie basoei, gehiago, geroago ikusiko dugunez, ba, basoak erresilienteagoak edo bihurtzeko, baina bueno, ez ditugu datu gehiegi ez da ere basoen eta bertako zuhaitzen gene dibertsitateari buruz. Eta gene eskasia hori betetzeko hain zuzen ere, ba, Europako 14 herrialdetan 12 zuhaitz espezie lagindu dituzte, baina zuhaitz asko, 12 espezietakoak, ba, ekonomikoki edo ekologikoki garrantzitsuak diren 12 espezie hain zuzen ere. Europar batasunean azaleraren, lurrazalaren 40% basoz estaltzen dute, basoak estaltzen du, 40% baino pixka bat gehiago, eta horiek erabiltzen ditugu noski, ba, egurra lortzeko, janaria lortzeko, energia, ur garbia, ba, basoak filtratzen duelako, edo ba, uholdeen aurreko kontrola egiteko, baita ere basoak erabilgarriak dira. Eta noski beste hainbat espezierentzat, beste bizidunentzat, ba, erabat beharrezkoak dira basoak. Ba, baso hauetan, Europako baso hauetan, ba, hainbat pinu espezie daude, ba, agina dugu, urkia, aritza, izei espezie bat baino gehiago, ez? Eta hain zuzen ere, ba, zuhaitz horien dibertsitatea, gene dibertsitatea, neurtu nahi izan dute, ba, ikusteko klima aldaketaren aurrean, baldintza aldaketa horien aurrean, ba, ze erresilientzia izan dezaketen zuhaitz espezie hauek. Eta horren arira, ba, baso hauen kudeaketa hobetzeko, ez bakarrik hazkuntzarako, errentagarritasuna handitzeko, baina baita ere kontserbazioaren ikuspuntu batetik, ez, jakiteko, ea egoera aldakor batean zer nolako jasangarritasuna duten. Lau urteren bitartean egin zen ikerketa, 2016-2020 urteen artean, eta saiatu ziren, ba, zuhaitz hauek bizi ziren eremu ezberdinak kontutan hartzen. Ba, zuhaitzek banaketa espazial bat dute, ez, ba, eremu batzuetan, eremu batzuk egokiagoak dira, bertako baldintzak egokiagoak dira espezie jakin batzuentzat bizitzeko eta hazteko, ez, baina eremu optimo edo hori ez kanpo ere, ba, espezie horiek azten dira. Ba, adibidez, muturreko inguruneak izan daitezken, ba, lehortea jasaten duten ingurune batzuk, edo kontrara, ba, osteko edo izosteko arriskua duten ingurunetan, ez? Horiek guztiak hartu dituzte. Eta lagindutako zuhaitz bakoitzetik hartu dituzte datu pila bat. Ba, geneak aipatu ditugu, ez, garrantzitsuena, hauek dituzten geneak, genoma begiratu dute, urteko zehazkunde zuten, hosto zabalera, hazien ernaltze tasa, ez, zenbat hazi ateratzen ziren aurrera, edo gaixotasunei izieten erresilientzia adibidez. Eta ondoren lotura egin zuten, hau da, ba, ze genek zuten erlazioa edo ze gene zeuden lotuta, ba, adibidez, lehortea hobeto pairatzeko gaitasunarekin, ez? Ba, eremu lehorretan bizi ziren urkiak, adibidez, ze gaitasun zuten lehortea pairatzeko. Eta horrela jakin dezakete, ba, zuhaitz espezie bakoitzak
nola egiten duen, ba, esatera baterako, ba, esan dut, lehortea hobeto aguantatzeko edo izotzak aguantatzeko. Eta datu hori guztiak bilduta, ba, ikusi dutena da, espezie bakoitzaren barruan dibertsitate handia dagoela, hau da, zuhaitz batetik bestera, geneak, bueno, aldatzen direla, eta hori ezen ezaguna, eta ez zuten espero horrelakorik, baina, bueno, badirudi hala dela, espezie baten barruan ere aldakortasuna dagoela, eta kontu hori gainera, basoen kudeaketan gutxitan kontutan hartzen den zerbait da. Beraz, ikerketa hori basoen kudeaketarako oso erabilgarria da, hobeto ulertu dezakegulako espezie bakoitzak ze gene dibertsitatea duen eta gene jakin batzuk zertarako, bueno, ze aguantatzeko edo egiten dien, edo zea ahalbidetzen dien, ze egoeratan bizitzea ahalbidetzen dien. Beraz, hau ba, Europako basoa kontserbatzeko eta kudeatzeko informazio garrantzitsua da. Besteak beste, ba, klima aldaketara nola moldatuko diren jakiteko. Beraz, badirudi, ba, etorkizunean genetikak indar hartuko duela basoak kudeatzeko eta baso horiek nola moldatu ikusteko. Ba, ez bakarrik zuhaitz espeziei nola eragiten dien, baizik eta espezie barruan ere zuhaitz bakoitzaren gene osaketa ba, kontuan hartzeko zerbait delako. Eta basoen ustiaketarako ere erabilgarria da, ze ingurune bakoitzera ba, hobeto moldatzen diren haziak aukeratu ahal izango dira. Ba, lur lehorrago batean landatu nahi balima dugu espezie jakin bat, ba, espezie horretan bertan, barruan, ba, aniztasun hori kontuan hartu daiteke. Eta urrunago ere joan dira batzuk, eta bueno, aipatu dute, galtzorian dauden basoetan, ba, etorkizunean klima aldaketagatik galtzorian egon daitezkeen basoetan lagungarria izan daitekela, ba, haziak aukeratzea, baldintza horietara hobeto moldatuko diren haziak aukeratzea eta landatzea. Ba, klima aldaketaren aurrean, ba, balima dakigu eremu bat ezetu egingo dela, ba, aukeratu ahal izango ditugula bertan landatzeko haziak. Eta hau datu genetikoetatik aterako litzateke. Gene jakin batzuk balima dakizu ba, ura gehiago xurgatzeko gaitasuna ematen diotela zuhaitzari, ba, gene horiek dituzten zuhaitzak, bueno, haziak edo zuhaitzak aukeratu ahal izango dituzu, ba, zuhaitz sendoagoak eta bizkorrago dazten direnak lortzeko azken finean. Eta kontrara ere bai, ba, baso batean azterketa genetiko bat egiten baduzu eta ikusten balin baduzu nahikoa gene aniztasun dagoela, ba, agian baso horrek ez du kudeatzeko beharrik eta beste baso batean bueno, inbertitu dezakezu edo dena delakoa. Hau da, diagnosi bat egiteko ere balioko luke. Azken finean, klima aldaketaren aurrean baldintzak aldatzea espero da, eta hori erronka bat izango da, etorkizunean, bai gizakiontzat eta bai da beste bizidunentzat ere. Ikusi dugu, basoak geroz eta anitzagoak izan, geroz eta zuhaitz espezie gehiago izan, ba, gehiago eta bizkorrago azten direla eta azken finean ba, sendoagoak edo ekosistema osasuntsuagoak direla. Eta pentsagen ezakenaren kontra, ez? Ba, monolaborantzak ez direla agian ba, etekina lortzeko modu honena. Eta zuhaitz dibertsitateaz gain, ba, espezie bakoitzaren barruan ere gene dibertsitatea dagoela ikusi dugu, eta oso garrantzitsua dela ba, baldintza ezberdinetara egokitzeko eta klima aldaketari begira
baldintzak aldatzen diren heinean, jende aniztasun handiagoa izatea ere garrantzitsua dela basoak osasuntsu mantentzeko. Eztabaidatzekoa izango da ziurrenik genetikoki aukeratutako zuhaitzak landatu edo ez, ez? Batzuk alde egongo dira, beste batzuk ez ziurrenik, baina esan dezakeguna ziur esan dezakeguna da basoak eta bertako zuhaitzak geroz eta hobeto ezagutu, ikerketa hauek erakutsi duten bezala, ez? Geroz eta hobeto jakin nola funtzionatzen duten basoek, hobeto kudeatu ahal izango ditugula eta azken finean klima aldaketarako ere prestatuago egongo garela. Besterik ez, gaurkoz hurrengo saioan jarraituko dugu. Hurren arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.